San Cristobal bere txoferran egune izeten da, ez da? Eta hori ospatuten zan zeo zelan edo ikusten zen duen, ba, ba kamioi dunek edo bataran batek, ba lorak edo... Lorak eta esarrak epike eta ospatu behin menun, generalmentean ospatuten zan hori egune. Eta ze, ze ospakizun izeten zan edo... Bezkari betitzen zan. Eta gero azaldean zeratote ziren, nobiladia do. Ni joan tan hau berritzen zen, nire ikusen hau txofra itxen zan. Eta birritzen edo joan tan hau, nire bere lehenengo... Bueno, jatordure, ba, ero joate ziren. Ero ge, txofra gero. Eta gero azaldean, ba, nobiladia da, edo tesan zozer, da ara joan, eta gero afari betitzen egin dut egin. Hemen mungin? Ez Bilbora egin. Ah, Bilbora. Bilbora egin, Bilbora egin. Orduan bai, claro, hori ospatute eren txoferrak ziren bakarrik. Bai. Txoferrak. Eta txoferrak hori une libro egin zen, eta un libro egin gandu zen, dipeta zinean egin gandu beharka. Bai. Eta beste bat, beharen behar zen, nake. Ba, alda modu ningo, nire, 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 nire.